Argi dago beraz, zergaitik erabaki duen Donostiako udalak urrezko domina hau Eusko Ikaskuntzari ematea. Mende osoan zehar euskal kultura garatzeko egindako lana aitortu, estimatu eta eskartzeko modua baino ez da. Aitor dezagun zure jarduna, dala egiz urrezkoa. Ehun urtez, Donostia izan da, gaur egun ere bada eta etorkizunean ere izango da. Eusko Ikaskuntzak lan egiteko eta gure herriaren garapenean laguntzeko aukeratutako tokia,